Sortu eta sartu munduan, ekonomian, industrian. Sortu eta zertu asmoak, egia bihurtu egitasmoak. Sortu eta lortu. Sormena zor diogu elkarri. Sor eta lor utziko ditugu denak. Urola Kosta, eskualde sortzailea. Eusko Jaurlaritzak 2014an kultura eta sormen industriei buruz kaleratutako txostenaren arabera, gero eta pisu gehiago dute ekonomian. Horren isla dira 14.000 enpresa eta 71.000 enplegu inguru. Etorkizunean, kalitatezko lanpostuak sortzeko gaitasuna du sektoreak. Europar Batasunak ondorengo ezaugarriak egozten dizkio kultura eta industria sortzaileen sektoreari. Dinamismoa eta enplegua sortzeko gaitasuna, kultura aniztasuna eta lurraldearen bateratzea bultzatzea, eta sormenaren eragin positiboa berrikuntzan txertatzea, ekonomiaren arlo guztietan eraginez. Urola Kostako elkarteak bere egunerokotasunean lanpostu berrik eta enpresa berrik sortzeko bidek jorratzeko arlo hortan, kultura eta industria sormena arlo garrantzitsu bat jotzen du. Iruditzen zaigulako Urola Kosta mailan badagoela hor nitxo bat eta jende bat kapazitazio bat daukana eta bide batzuk ibilbide bat egiteko moduen dagoena, ez? Sektore honek arlo askotako jendia barneratzen du, baina kasu askotan bai dira mikroenpresak eta inkluso pertsona bateko ez enpresa esango nuke, baina pertsonak lanean nahi dianak. Eta hori daku baita ere hau erakutsi nahi diona, ez? Enpresa kultura hori barneratu ezatela, eguneroko gestioan, gestio horrek azken batean beren produktua hobeto saltzeko eta hobeto baloratzeko baita ere balioko litekenako, ez? Prozesu guztua horretarako iriki da eta prozesu honen bukaerako helburua baita ere hori izan behar du, ez? Sektore honen indartzea, kultura enpresarial hori baita ere beren egunerokotasunean ezartzea eta aparte beste sektore desberdinetan baita ere beraiek aportatzeko gai izatea eta baloren jartzea baita ere. Kultura eta sormen ekosistema erabat zabala da eta aniztasun handikoa. Ondasun kulturala, artea, lanbide artistikoak, kultura eta sormen industriak eta laguntza zerbitzuak besteak beste. Aniztasun horrek aukera handiak eskaini ditzake sektorearen baitan ez ezik beste sektoreekin ere izan ditzakeen sinergiengatik. 2016an Urola Kostako udal elkarteak Urola Kosta eskualde sortzailea egitasmoa jarri zuen abian, eskualdean kultura eta sormen industria alor ekonomiko sendo gisa garatzeko helburuarekin. Urola Kosta eskualde sortzailea egitasmoarekin aurrena egin izan duguna da. Eskualdean sektorean ditugun enpresa eta profesionalak identifikatzea. Gero elkarlan prozesu baten bidez sektorearen beharrak, potentzialidadeak eta erronkak identifikatu ahal izateko. Prozesu horretan sektoreko 40 profesional eta enpresek hartu dute parte hainbat alorretakoak. Batzuk aipatzearren, industria eta itsas ondarearen babeste lanetan dabiltzan pertsonak eta erakundeak, idazleak, itzultzaileak, diseinatzaile grafikoak, moda diseinatzaileak, artisauak, antzesleak, margolariak, eskultoreak, argazkilariak, zinemagintzan dabilen jendeare bai, batzu ezatearren. Egin da lan horren emaitza nagusia izan da gure eskualdeko kultura eta sormen industriaren alorrak sare bat eratzeko beharra daukala etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Eta zeintzuk diren etorkizuneko erronka horiek, sektorearen profesionalizazioa, bere baliostatzea eta ikusgarritasuna hobetzea eta lankidetzaren sustapena eta elkarlanerako bideak erraztea. Zentzu horretan, Urola Kostako udal elkarteak bide berri batiekin eta eskualdea bustitzea erabaki du PAO elkartearen sorreran lagunduz. Komunikazioa balioan jartzea helburu, elkarlana ardatz. Elkartea, arte grafikoen eta komunikazioaren alorreko 8 enpresatako profesionalek osatu dute. A3 kopia eta diseinu zerbitzuak, Arroka diseinu eta komunikazioa, The Bolex ekoiztetxea, Demen diseinu industriala, Grafikas Ilba packagingaren profesionalak, Kultura Atelier komunikazio agentzia, Lombok Design komunikazio agentzia eta Otzarreta diseinu grafikoa, argazkilaritza eta inprimatzea. Komunikazioak duen garrantzia azpimarratuz,
eskualdearen garapen sozioekonomikoan lagunduz, Bailaran Urola Kostako udal elkartearekin lankidetzan. Urola Kosta, eskualde sortzailea.